Arizmendiko Olimpiadak 2017. Bakarrik ezauzela danan ingerra eskuetan kemenak Zibertitzeko lagunak elkar izateko Gaztetako ametxekin borrokan hitz hauek idatzi ditut zuretzat zurekin batera dauden bizot urratuentzat Bilatzen duguna da, batez be, euren autonomia autolatu daitezen, euren buruarekiko apur bat ardura erakutze deixien, talde esena bultzatu dezaten, aurkarixen aurrean errespetua adierazi dezaten, pertsonak egiteko ibilbide honetan, bueno, urratxo bat betetzea.